Bai, bueno, kultur azpiegituren inguruan, egia da, aspaldi urteak dira, ez? Eragileen aldetik eta elkarte ezberdinen aldetikan, eskari batzuk daudenak, azpiegitura batzuk moz gelditu dialako, eta orduan horren inguruan, ikuspegiak ere ez dira berdinak, ez? Esan nahi azkenean, gure ustez behintzat helburuak behar du, saiatu, azpiegiturak, zestuan dagoen kultur jarduera horien araberakoak izatea, gero beti, ez gea beti uneko asebetetzen maila batea iritsiko, azkagoan azpiegitura dazkaulako, eta gero testuinguru hortan, egia da aspaldian badagola, balizko auditorio, antzoki baten inguruko beharra, guk egia esan, egungo egoera ikusita, kulturretxea hor daukagu, 1984an inauguratu zen, kulturretxe horrek ere birmoldaketa bat behar duela uste dugu, eta gure iritzez ere, zestuan auditorio handi bat egiteko, arazoak handiak dira, etzego iruditzen bideragarria izango litzakenik, herriak urbanistikoki dauzkan espazioa dauzka, gero hor dago, ekonomikoki ere bideragarria izan behar du, eta orduan guretzako, duinena kulturretxe honen birmoldaketa bat izango litzake. Birmoldaketa hori, hitz egin da, eta gero, gaztetxeare hor goian kokatu egon da, 1984 ezkeroztik, hor arazo batzuk daude, segurtasuna dela, 1984ko legediak eta gaurkoak ez dira berdinak, eta orduan, kulturretxea dagokionez, guretzako behintzat duinen izango litzake, obra bat, birmoldaketa bat egin, eta, hor dagoen areto horrei aforua gehitu, eta iruditzen zaigu zestuan urtean zehar egiten dian, eta egingo liateken, kultura ekintza ezberdin asko eratuin batean egiteko moduko aforo eukiko lukela. Eta gero horrekin ere, eragile ezberdinak egitzein dugu, jubilatuen elkarteko ordezkariekin ere onginean, eta iruditzen zaigu, jubilatuen hogar hori baliatu daitekela, hor gaztetxeak kokatzeko, gazteekin ere hau hitz egin genuen bere garaian, eta orduan, apur bat hori da, ez da, orduan, helburua, saio batzu deituta gaude, lehenbiziko saio bat egin zen, hau, eragile ezberdinekin hitz egiteko, iruditzen zaigu gehiengoak, postura hau ulertzen dula, era jasangarri batean, gure azpiegitura kudeatzearena, bigarren saio bat egingo dugu, eta helburua izango litzake kulturretxeko eraikuntza dagokionez, 26an, birmoldaketa horiek egitea, ez? Eta gero baita ere, baliatu nahi duguna da, kontua ez da betikoa, askotan aipatzet, ez? Informatikan, ez hardwarea eta softwarea. Hau, azpiegitura gogorra da, baina gero azpiegiturak zertarako, zer kultur jarduera daukagu. Zorionez, estuan, esango nuke, kultur jarduera aberetsa daukagula, talde ezberdina daude, jendea gero eta parte hartzea handiagoa ere badauka, kasu dantzataldiak egin dituen azken deialdi hauek sekulako arrakasta izaten nahi dira, kontzientea dantzataldiak ere azpiegituretan muga handia daukagula, eta nahi dugu hori gana hitz egin, eta ditugun azpiegiturak baduzkagulako azpiegitura batzuk ere utxik, bere garaian udal biltegi berria jarri gendunean, hor utxik badaude azpiegitura batzuk, eta orduan nahi duguna hori da. Elkarteek ahalik eta erari duinenien, beren jarduerak egin ahal izateko, gure azpiegiturak egokitzea. Eta horrekin batea baita ere, gaur egonean, biztan da ez ilargirik deskubritzen, azkenean Euskalduna gea, zestua, herri Euskalduna, arnasgunea, badakigu, ze larrialdi ezberdinetan murgilduta gauden, gure hizkuntzarekin gertatzen nahi dena, hizkuntza ohituren aldatziak, oso denbora gutxien gertatzen nahi den gauza batzu dira, eta gu mintzat kultur estrategia bat eragileekin batea herri bezala antolatu nahi genuke, beti ere hori kontutan hartuta. Gure hizkuntzarekiko eta gure kultura adierazpenekiko, errespetu eta lehentasun batzuk jarrita. Orduan, iruditzen zait, behar bat ere badagola, halako aterki orokor bat edo koordinakunde edo erakunde deitu nahi dan bezala, bai udala eta bai gainuntzeko eragile eta kultura elkarte guztiak elkarrekin herri honetan egin nahi duguna denok batea erabaki eta udalak bere baliabide jarrita behar bezalako ibilbide horri bat denok batea egitearen helburuare bada. Oin antolatu ditugun saio horien, ez da? Orduan, hor bat, izango litzake. Bai, biztan da, etxe bizitza arazo orokor bada, eta gaur egunean herritarrei galdetzen zaienean, kasik Euskal Herri guztian da aragore bai, lehenbiziko arazo etxe bizitza bihurtu da, ez? Azkenean, oinarrizko eskubide badalako, zoritxarrez oinarrizko eskubide hori negozio bihurtu izan da, jundaneko urteetan, eta horri ezinbestean, iritsi da garaia bueltan behar zaiona, azkenean, herri batean beronaldi berriek eta gaztiak euren bizi proiektuak bertan egin nahi baldin badituzte, etxebizitza politika egoki bat jarri behar dalako. Hor apustua ikuspegi publikotik egin behar da, arte hemen garapen guztiak promozio pribatuetatik egin izan dira, bazeuden hor estandar batzuk, oso bizialeko eta zianak, baina biztan da ez diola arazoari irten bideik eman.
Eta orduan alde hortatik, gure txikitasunetik apustu batzuk egin ditugu, aurreko legealditik dator hau dena, eta nagusiki izan da, Korreoseko eraikin publikoa bota gendun, kale okerreko 11 etxe bizitzak eosi genitun, eta oin hau botako dugu, gero zestua momentu honetan, beste hainbat herrikin batea egoera tentsionatu bestela izendatua izango da, hortxe Madrilen dago eskaria, boletin lista agertuko da, horrek, beste munduko gauzak egiten, naiz ez dugun soluzionatuko horrekin, gauza batzuk erraztuko dizkigu, eta helburua beintza da hori baliatuta Eusko Jaurlaritzarekin ere harremanetan gaude, eta orduan, hau botata geho, alokairu sozialean, zestuan, 22 etxebizitza ere egitzea izango litzake helburua, eta horrek behintzat, iruditzen zaigu, pixkat, zestuko alokairu sistema eta alokairuen presioak ere apur bat lehuntzen laundu berko lukela, tentsio eremu izendatziakin batea. Eta gero, beste gauz asko daude hor. Zestuan momentu honetan guztira dazkagu 1.800 etxe bizitza. Esan behar dugu, 1.800 etxe bizitza horietatik ia 300 hutsik daudela. Orduan, hor aldaketa fiskal batzuk egin diteu, eta gero bestia hori da. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin ere, hor neurri batzuk hartu behar dira, eta hori dara pixkat mobilizatu egin behar dugu. Hau da, etxebizitza hutsak ere mobilizatu egin behar ditugu. Azkenean hor, eraikuntza batzuk eginda daude, eta askoz jasangarriagoa da, lehendik eraikitako etxebizitza hutsak erabiltzia, guk hemen berriak egiten hastea, baina berriak ere egin behar dira, baina, klaro, ez da onartzeko modukoa herri batean, 1.800 etxebizitzatik 300 hutsak egotia. Eta gero ez dakit, beste kontu bat ere badaukagu hor, eta da, astiara nahiko hemengo bloke hori, ia 20 urtea damazki horrek, geldik, eta hor ere harremanetan gaude, ez da erraza, garai hartan sinatutako hitzarmenak ere ez du gehiegi laguntzen, baina helburua litzake hor 27 etxe bizitza eta 30 garajeko eraikin badaukagu, 20 urtean geldik, jakina horri ere martxa ematea da helburua, lehengo enpresak hori hor utzita eduki du, enpresa handiago batekin, eraikuntza enpresa handiago batekin harremanetan jarrita gaude, eta helburua beintza da, naiz promozio pribatua izan, horire martxan jarri eta horire bukatzia, ez? Eta danak beharrean gaude, eta herri honetan etxe bizitzakin, beste hainbat herritan bezala, gertatzen nahi danak, benetan onartezina da, eta hori udaletxe bezala, erakunde publiko batek hori nondik ino ere ezin du onartu, orduan, gure ahalmen guztiak egin beharra dazkau, honi buelta emateko. Beste egun batetik beste jengo, baina, espero ezagun mintzat, markada batean honi buelta ematea, eta zestua, eratu batean zestua, bertako pelonaldi berriak ere, bizitzeko aukera duina edukitzea. Esan behar da, ez? Arteako herritarren kexa eta galdera kontutan hartuta, esan behar da. Egia da, hor interbentzio orokor bat zegoen, helburu batzuk zeuzkan, batzukin orokorrian iruditzen zaigu, helburu orokorra bete dela, baina gero, aitortu behar da, askotan igual, ez? Gauza batzuk ez dielako behar bezala kontutan hartu, igual interbentzio txikiago azalako edo, baina arteako sarreran ez dugu asmatu, hor azkenian, interbentzio hortan, enpresak egintzun, gero berea lau hartu ginean, eta jakina, neure arteako filaguna izan da, ala da, ez da, bakarra batek izango alkatia bertako izan da. Zokesun hobeto utxeko aukerik euki, baina, kontua da, ez dago bate ondo, eta orduan, asmoa daukagu, hor, oindikan badakagu espaloi bat egiteko dakagu, arteaga beheko ere mutik autobus geltokia lotzeko, 26an, hori lotura hori egiteko asmoa daukagu, proiektu egiten nahi geha, eta hori egiten degunean, asmoa da baita ere, sarrera hau hobetzeko, sarrera hau hobetzeko, inberdia nagusiki, hor dagone, paso, erderaz esan da, paso elebatu hori birmoldatu, eta gero, esan dakoa. Sarrera bea, sarrera komplexua bada, baina dagona baino asko hobeto egin ziteken, eta hori 26an zehar mejoratzeko asmoa dago, eta dagoneko proiektu ere idazten nahi geha. Galdera edo kezka da honi, ikuspegi autokritiko batetik nik erantzungo nioke. Egia da, eta hemen ere baliabideak, herri txikiak geha, gai hau, berdintasunarena, parekidetasunarena, hondik asko dakau egiteko, batzutan sentsazioa izatea, zerbaitetan aurre egiten nahi geha, baina beste batzutan badirudi, atze egiten nahi gehan sentsazio ere askotan edukitze dugu.
Hor, momentu honetan, Zestoko udalak ez dauka berdintasun teknikaririk, eta hori hutsune bada, azkenian, badakigu, gure herrian ere, beste herritan bezala zoritxarrez, salaketak egoten dira, horiek kudeatzeko orduan aldundiak badauka, berdin bidean edo guri bezalako herri txiki jentzako zerbitzu bat, baina, klaro, nik uste gaur egunean ja herri bakoitzean beharko gendukela hartatze sistema propio bat eta teknikari bat ere. Gero, egitea da, eta hau ere esan behar dut, honekin ez dut baloirik kanpo bota nahi, baina ez da berdina, tratu txarren biktima herri txiki batean izan, ala herri handi batean izan. Eta hori askotan gertatzen zaigu, hau da, eskubide unibertsalak dianean, eta iganean ja, bizitza eskubidea bezala, beste bat oinarrizko eskubidea zitzeiten, tratu honetaz zainez zitzeiten, ez da zilegi, herri batek ditun baliabideen arabera, pertsona hori, biktima izan dena, erabate hartatu izatea herri txiki hortan, baliabideek ez dagoelako, eta herri handi batean baliabideak daudelako, eratuin batean hartatu izatea. Eta hor, hutsune handi badakau eta arrakala handi badakau. Orduan, nire alderdi politikoan zein, beste erakundetan hau, askotan aipatzen dut, herriko alkate bezala, eta beste herri txikitako alkateak ere hontan, ados daude jakina, gauza edanak, egin behar diala, unibertsalizatu, eta baliabideek izan behar duela, bai herri txikitan, herri handitan, baliabideak berdinak. Pertsonak berdin hartatuak izan daitezen. Gero deribazioak eta aukerak badaude beste herritara deribatzeko. Eta orduan, esan nahi dut, egila da ondoko herritan, emakumeen txokoak eta azpiegitura bereziak badaude. Claro, guk hortarako, gure tamainako herriek bezala, zailtasuna dazkau, eta orduan nik pixkat, aldarrikapen hori egingo nuke, ez? Eta hau, bai gure gainetik dauden erakunde egingo nieke, eta indar politikoei ere. Gai hau, egia da, urtez urte, jakiten deu, gure herrian, adibidez, tratu txarren inguruan, zenbat salaketa egoten dian, eta lehen esan duten bezala batzutan badirudi aurre egin ordez atze egiten ari gara, ez? Eta honi, behar bezala erantzun behar zaio, eta behar bezala erantzuteko, zinbestian, erakunde publikoak ere, gure baliabideak eta gure alegin guztiak egin behar ditugu. Orduan, hortan nahi baina esan dakoa, nik uste, asko dagoela egiteko oraindikan, zoritxarrez. Eta hemen ere, lehen esan detena, autokritikoak izan behar gara, porque sentsazioa daukat ere egin genezaken guztia egitetik, igual bizkat urruntxo ote gauden. Bueno, gero beste, aldagai importante bat, justu, baita ere, pasain urtetan tokatu zaiguna da, hiri antolaketako plan orokorra, edo APOa, gare bateko arau zuzieluak. Azkenean hau da, herri bat ordenatzeko, udalak egiten duen plangintza bat, aspalditik martxan. 20. mende erdian izantzun zestuak lehentik, arau Europa, gero 74 bestiek, 96an azkenak, eta momentu honetan internet euskagunak 96koak dira oso zarkituak, eta orduan horregatik ja 6 bat urte, 7 urte badamazkiu, hau iten. Egia da askotan, herrietaren pertzepzioa dela kontu honekiko, hori gehiago urbanisten kontua da edo teknikoa da, baina esan behar dugu, egia antolaketarako plan orokorrak, herritarren egunerokotasunean ere importantzia handia daukala, ez egun lortzen hori herritarrek agian behar bezala transmititzen, horrek herri baten etorkizunean segurako eragina daukalak, bai herri horren hazkunde tasetan, bai herri horren ekipamentutan, bai etxebizitza politikan, eta orduan, udalak hasierako onespena eman berri dio, eta, apur bat ikuspegile izan da, garai batean zestuari 40.000 biztanle aurre ikuste zizkion plan bat ere, 74an egin zan, beste garai bat zan, beste, eta, saiatu gea, gaur egungo garaiai eta gaur egungo zestuako errealidadeari erantzut bilokeen plan bat egiten, onespena eman da dago, momentu honetan egin aurkezpenak, hauzotako parte hartzea oso duine izaten nahi da, igual erregunean nahi genukena baino gutxitxo, baina helburua bintzalitzake, epertain batean bintzatu da, behin betiko onespena ematia planari, gure ustez, plan honek momentuko errealidadeari erantzute jo, plan hau indarria, 15 urtean egongo da, eta horrek markatuko du etorkizuneko zestua, ezta? Eta guk ere esan dakoa, momentu honetan, azken 20 urtean 1000 biztanle irabazi ditu zestuak, horrek esan dugu 125, alare, 70ko hamarkadan 4.500 biztanle izan ziren zestuak, eta guk herri honi aurre ikustegi jogun hazkunde tasa, topia, 5.000 batekoa da, ez? Orduan, eraikigarritasunak eta abarrak ere horren arabera egin diteu, auzoak ere hor daude, lurzorua daukaten auzo asko ditu zestuak, eta auzo horiei ere, etorkizuna bermatzeko,
plan bat egin zaile, eta orduan bintzat kontua hori da, ez. Ondikan, zoritxarrez, azkenean prozesu gora beratxo izaten nahi da hau, baina beste urte terdi edo jo beharko dugu, Jaurlaritzak, foru aldundiak, azkenean badaki du, administrazioa zen konplexua dan, eta zenbat eguma behar izate duten gauzek administrazioan, luzatu ingo zaigu indikan beste pixkat, legaldi hontan zaila izango da, baina, urrengo legaldian hasieran espero ja zestuak, behin betiko plan orokor bat izatea, lehen esan eta bezala, 96 oso zarkituak daudelako. Bai, Hornigurekin, azkenean herri bati zerbitzu emateko orduan, udalak oso asko ditu, ez? Eta izango litzake, eta batez ere bizi ditugun garaiak, larrialdi klimatikoaren garaia kontutan hartuta, eta horre ibilbide bat markatu gendun aurreko legalditik, eta emaitza batzuk badaudez, emaitzetako horietako bat, hemen ditugun lako fotovoltaikoena da. Egia da, legedi bat ere badago, 2021-arako udalak berak konsumitzen duen energiaren, ehuneko 35 berak konsumitu behar du, eta gaina berriztagarri bidez konsumitu behar du. Eta gauzak ondo, karbono neutraltasunaren bidean, 2050-arako ere hor, udalak legedi badauka, bete beharko duna. Orduan, momentu honetan, hau martxan dago, gure helburua da, udalei daukionez, geuk momentuz behintzat, konsumitzen duen energia guztia geuk ekoizteko gaitasun nahi izatea, bide hortan gaude, gero, hor, azkenean, argipela, komunitate energetikoa ere, bere garaian, egindako pilotaje baten bidez, sortuta dago, martxan dago, eta argibolarekin ere, hitzarmen ezberdin batzuk dauzkagu, eta helburua azkenean da, udalak bere hornikuntza berriztagarri bidez egitearekin batea, herrian bertan saiatzea, hau beste honetik bestea egiten, baina herritar guztien etxeetako hornikuntza hori ere, bertan ekoiztutako energia bidez egitea. Hau, ez da erreza, energia azkenean, oligopolio baten aurrean gaude, enpresa multinazional batzuk horretik, kera horretakurre, baina estrategia izan behar dugu ditugun baliabideak, naturarekin bat eginda, ikuspide jasakate batetik, berriztagarri bidez ahalik eta energiarik gehiena lortzeko kapazitatea edukitzea, ez? Hori da, energiari dagokiona. Orduan, hor, azterketa bat egin asmoa, herrian ditugun teilatu guztiak aztertu, teilatu horien esan dezagun, errentagarritasuna energetikoa kontutan hartuta, etorkizuna begira, ahalik eta plaka fotovoltaiko gehienak jarri, beti ere erekin frisikotan. Eta beti ere, esan nahi, berekin izan dugu hor, eoliko txilorrek bat, bizkat bazarra gaztiko dituna eta gure astindu gaituna, baina, helburua behintzat hori da. Ez da lehen gizakiak eragindako eremuak baliatzea, ahalik eta energiarik gehiena lortzeko, ez? Hori energia kontuan, gero aitortu behar dago, hemen ibilbide badago, gauza batzuk egiten nahi gea, baina gero beste gauza asko ere, bizkat igual ahaztuta dauzkagunek aipatu nahi dituzke, ez? Hondakin politika bere garaian, Gipuzkoako agendan jarri eta eduki gendun, kasik, oainez. Eta horra aitortu behar dut, barrual asko daukagula egiteko, ez? Mankomunia daukagu, baina biztan da, hondakin egin adibidez, garbi izan behar, eta horre aitortu egin behar da, apur bat atze egin dugula, eta hondakinen kudeaketa ere energiarekin erabaldutua dago. Hausta, energia berriztagarrien kontu da hemen gauza asko daude, berrotzera aztertu behar diena, berrotzera egin behar dienak, oso ondo dago energia berriztagarria martxan jartzea, baina beste eremu batzutan, energia pilo alperrik galtzen nahi baldin magea, askotan kontrasanetan erortzen gara, eta momentu honetan aitortu behar dugu, gauza batzutan, hondakinak berez ekotuko ditut, egon behar genuen bezain fin ez gaudela, ez? Orduan horre saiakera batzuk egin behar ditugu, deno batea. Gauza materialetan, horra egia, ez? Batetik herri irisgarria, irisgarritasun plan bat bukatu dakau, arrua behian oin igailu bat egingo dugu, eta beste guztuekin ere, interbentzio ezberdinak egingo dira, eta gero, esku artean dazkagu, igual, gauza inmaterialak izanagatik, gauza garrantzitsua dianak, ez? Urte batzuk badia, zaintza komunitarioaren inguruko jorraketa eta bertako sistema propio bat antolatzen ari gehala, urte batzuk pasadia, horre lankidetza badaukagu, udalak San Juan Fundazioa, herriko eragileak, Julietun Elkartea, Iruzeta, eta, egia da, gero eta gizarte konpromiso gogoa dela, hasiera batean hasi ginean, hautatu bakardiaren inguruko zaintzai buruz, adinari buruz, kontuta hartu behar da, zestuan, 4.000 biztanletik 700 bakarrik bizi diala, horrek egoera zaurgarria sortze ditu, gero egia esan, ez da dena adinekoan kontuare, adin txikikuak ere, adin txikikoen esku hartziak ere disparatuta dazkau, horrek esan edo, gero eta gizarte konpromisoagoan bizi gehala, presaka bizi geha, eta bizi itxaropena
luzatuko ginduen, azkeneko urteetan, baina bizikalitatea ez dakit ez, ematen irabazi egon da orduan, azkenian ondoen hagu zestotik bertatik zainduak izango gea, eta hortan nahi eta, ontxe berriki dirulaguntza bat ere jaso dugu, udalak Sabadell kokatu zion hori erosizun, dela urte bete eskaz, da foru aldundia ja dirulaguntza eman digu, hori konpontzeko, orduan zestoako zaintza sarearen gune bat hor jarriko genuke, eta hori otasien egitea aurre ikusita dakau. Legealdia ja erdila pasata gaude, urte terdira gaude, amairatik urte terdira, eta nik nire kasuan, udaletxean 12 urte egingo ditut, lau zinegotzi bezala, 8 alkate bezala, eta biztan da, azkenean danok agea, eta, gure herriagatik beti esatera, ez, hemen alkatetzak 4 urtekoak izatea, normalian, nik 8 egingo ditut, azkeneko alkatea 8 urte intzitun egia 40 urte dira, xanti, zantzan azkena, beste ino 8 urte segidan inda azken 50 urtean ez dago, horrek esan nahi du, honeako eta txarreako, herri honek bere desgaztiare badaukala, eta orduan, biztan ban ere ala esan nun gaina, dela legaldioen hasierako kanpaina, nire azkara izan mozala, eta orduan bani berriz, rekurrekoan esan badago, nire indakatu bere izan diot, nik ja legaldionekin bukatuko ditut, niriak, odeletxian, freskura bat behar da, jakinduri akumulatzen jutentzea, baina igual freskura pixka galtzen egari, eta orduan uste lanaldi berri tokia egiten jakin behar deula, eta orduan zentzu hortan, nahi behintzat azkeneko zati honetan esan dakoa, gustatuko litzaidake, urrengo legaldirako eta urrengo zikluarako behintzat, etxebizitza politikan inguruan, oinarri batzu ja jarrita eukitzia, hortan saiatuko gean, lehen aipatu ditut, etxebizitzai daukionean, egiten nahi gean, beste, hainbat gauza ere baduzkagu hor, lehen aipatu dugu baita ere, herri hau lehen esan detena, larrialdi klimatikoari aurre egiteko ere, estrategia hortan, neurri horiek pixkate areagotzen juti etorkizuna behira, eta gero orokorrian ere, nik neu damazkiten urte guzti hauetan ikusi dut, lehen aipatu dugu zerbait, kultur azpiegituren inguruan, herri euskalduna gea, arnazgune bagea, eta hizkuntza ohituretan, hemen denbora gutxian, gauza batzu gertatzen ari dira, ez dakit, gure hizkuntzaren eta gure izatearen etorkizuna ere, ez dakit, gauzori jan, ez oteun gelditu behar ikusten nahi gana ikusita, eta iruditzen zait, udalak, hemen, beste eragile guztirekin, neurri batzuk hartu behar ditula, azkenean biztatzen bat izan da, gure buruari guko egitea litzakeela, sentsazioa dakat baita ere, eta esan edo udal bezala, eta nire buruara hor jarriko eta azkenean, udaleko, esan edo, ordezkari instituzional gorena izan da, sentsazioa dakat geuta neu ere, bezoten egin talia ematen kultu honekin, beste, badakigu, guk hemen milarroik ez dugu egingo, baina iritzen zat gure hizkuntza eta gure kultura alteik eta gustatuko litzaidake, legaldi honetan, hausketa bat martxan daukagu, tartiko batea, honen inguruan, osnarketa serio bat dingo bagenu, eta bizka bat, helduko bageni jo geduriari ez. Eta beste baita ere, ondorengo belaunaldiak ere, borroka inberko dute, gure hizkuntzaren alde, oldarraldi baten aurrian ere pagaude, eta guri aurreko belaunaldiak gutze ziguten ondare hau ezin dugu galtzen utzi, eta ondorengo belaunaldiak ere hau transmititu behar diegu, ez? Orduan, labur bilduz nahi bintzat gustatuko litzaidake, gelditzen dan zati honetan, hemen urras batzuk egitea, eta herritar guztiok, zestuar guztiok, gure hizkuntza eta gure izateari eusten jutia ez.